Hernanira goaz orain, izan ere hango hainbat dendatan, urteko sasoi bakoitzeko produktuak zeintzuk diren ezagutzeko kanpaina abiarazi dute. Helburua da, jendeak garaiko produktu horiek ezagutzea eta bertoko produktuak kontsumitzea. Udako produktuak zeintzuk diren jakin nahi? Ez galdu harretarik. Orain, udara, letxua, tomatia... Orain, azena, lekak dira. Marrubia uste dara, bai, txero, Lekak... Meloia. Joder, nerosak ikusten badit. Melokotoiak, ez dakit, musikak. Letxuga tomatiak, azenarioare bai, uste, ez? Jendeak ohitura izaten aldu garaian garaikoa erosteko eta bertakoa. Nik uste galtzen ari gehala ja ohitura hartzea garaiko produktuak. Horrela esate dute baita baserrikoak edo berreskuratzea oso interesgarria izango da, bai, polita. Ohitura hori edo jakintza hori galdua dagola somatu gendun, egin gendun galdetegi batean, eta orduan kanpaina hau dago pixka bideratuta adin ertaineko gaztiei, eta ezagutza hori bultzatzeko, eta batez ere bultzatu arazteko erosketa hori hala egitea, ez? Behin badakizula zer dan garaian dagona, erosi garaian dagona, ez? Zuk ohitura daukazu momentuko erosteko, Momentuko erosteko, hombre, beti da komenigarria, baina azkenian beti dakazu kapritxo mateo nahi bat imazula ez dala garaikoa, eta nabaritzen da ez dala momentukoa, baina... Denetatik, ez, bai, nola gaur egun badago denetik ez da oso ona, baina, bueno... Frutan da hoi asko behiratzen dut, bai. Nik ez ditut marrubiak erosten eozin garaitan, zatek bakit ezakit nungoa dian da... Hernanin egingo duguna da proba piloto bat, ikusiz dendetan nola eragin dezaken jendeai aurrean jartzea informazio hori. Zer gertatzen den nik erosteakoan aurrean balin badakat distintibo bat esanez hau da garaikoa. Eta hori da Hernanin aurkituko dutena. Aurkituko dute indikatibo batzuk esanez zer dan estrenatzen dena, hilabete horretan edo aste horietan zer dan berria, eta bestaletikan zer dagoen garaian. Uste, ja dena berdina zaigu, ez? Eta ez da horrela, joe. Garaiko produktuak nabetzen dira. Baita, ez dakit, letxuga edo tomatia nabetzen da, ez? Usaia, saborea... Datorren hilabetetan, lehenengo hastian denda bakoitzean egongo da markatuta, garaikoa jartzen duen bezala beste identifikatibo batekin, ze produktu erosita daukagun zapi baten eskuratzea. Eta orduan, dendariak hartuko digu gure izena, eta emango digu zapi bat. Erosi izanagatikan, momentuan, hasi berri den produktu hori, ez? Proba piloto honek emaitza honak ematen baldin baditu, ekimenak Gipuzkoako beste hainbat herritara zabalduko litzateke. Hernanitik, Asier Otegi Euskal Herria zuzenean.